Bai, mi esker, Legebiltzarburu Anderea. Bueno, nik uste dut, gutxienez azken gazteetan, hainbat jendek esan dit eta kazetariek eta beste jende askoek ere bai, hemen badukagula klima politiko bat Espainiaren gandik berizten denaz. Eta hori nik uste dut denok baliozten dugula eta kontziente gaela eta nolabait badela zerbait, bada bia puntu bat, bada oinarri bat. Gero, esan behin, DGak ere agertzen dira, normala denez, hauxe da politika, neurri handi batean, egungo mundu mediatikoan, baina, uste dut badukagula kultura politiko propio baten oinarrezko osagaiak baditugula hemen eta jendea kontziente dela hortaz eta balioan jartzen du hori. Espainiako politika-gintza polarizazioak egoteko moduek badute zerbait honik, eta da, lehenko eta behin herri gisa berizten gaituela. Hau da, nabarmena da hemen badagoela beste herri bat. Eta gauzak egiteko beste modu bat adierazten duena. Eta bigarren ematen digu politika konparatu egiteko aukera. Badakigu zer ez dugu nahi, eta beraz badakigu erreferentzia beste nonbait bilatu behar ditugula. Batez ere, kultura politikoari dagokionez. Eta hori, bada, bentajatxo bat. Beraz, baliatu dezagun gure alde. Eztabai dago, aurrekontuen eztabai dago, hasi genuen, lehendakari jauna, nik egindako galdera batizuk erantzun zenion, esanez, trayendo a colación a Cuba, y diciendo algo así como que nuestro proyecto político consiste en ordeñar vacas hasta dejarlas famélicas, etc. Bueno, hau humoretik hartu, ostirala da, gabonetan gaude, laizter bukatuko du. La respuesta análoga por nuestra parte sería decirle a usted que usted lo que quiere es vender la granja a un fondo de inversión. Pero no lo vamos a hacer. No nos van a encontrar en ese camino. Porque no pretendemos aportar ni un gramo a que este Parlamento se parezca ni un tantico así, como decía aquel, que también era cubano, a lo que hoy representa el Congreso de los Diputados de España. Verás, nos podemos echar toda la legislatura imitando a lo que sucede en la vida política de otros lares y muy influenciados por la cultura política española, o podemos tratar de construir algo diferente. Gu saiatuko gara horretan. Ez dugu politika-gintza hori praktikatuko. Ez dugu inolaz ere politika-gintza hori praktikatuko. Gure akatsak egingo ditugu, saiatuko gara errebisatzen egiten duguna, ikasgaiak ateratzen, eta beti ere zintzotasunez jokatzen. Zintzotasunez jokatzen, maila pribatuan eta maila publikoan. Eta hortik aurrera, hitz egin dezagun desberdintasunez, eta saiatu gaitezen akordioak eraikitzen. Hori da, praktikatzen saiatuko garen politika hemendik aurrerakoan. Legegintzaldi guztian zehar. Nire sensazio personala da, zintzotasunetik, esango dut hau, eta ez dain importantea. Desdramatizatu dezagun, desakordio. Berreun aldiz esan denez, eta de Andres Janak ere esan du, gehien goza daukazue, zileitasun demokratiko guztiarekin, aurrekontuan hartuko da, eta punto. Eta herri honen zati honek, 2025an izango ditu aurrekontu batzu. Punto. Vale. Nire sensazio personala da, gobernu honek ez duela borondaterik izan akordio bat izteko EH Bildurekin. Eta zantzu batzuk badauzkat hori esateko. Lehena, eskaintza ekonomikoa. Zeren, 34 milioi euro horiek dira EH Bilduk Nafarroan egin duen akordio presupuestariaren proportzio berdina. Aurrekontuaren proportzio berdina. Nik uste dut, egon dela diseinu bat, hasieratik, eskaintza hori egiteko orduan, bukatzeko prozesua esanaz, EH Bilduk onartzen duela Nafarroan hemen onartzen ez duena. Relato hori eraikitzeko jokaldi bat, zegoela tartean. Uste dut. De hecho, datuak dauzkat, hori baieztatzeko. Eta hori dutzen zaiela, epe laburreko politika-gintza, eta dela, regate laburreko politika-gintza. Inora ez gara matzan politika-gintza. Zeren, uste dut abertzalen artean, ez dela esplikazio gehiagirik eman behar, ulertzeko Nafarroan baldintza soziopolitikoak eta EAN ez dira berdinak. Nafarroan lehen indarra UPN da. Eta UPNek Nafarroan izan du 40 urtetako hegemonia bat,
eta kudatu ditu gobernu guztiak, Nafarroan, eta uste dut abertzalen artean ez dela esplikatu behar horrek ze ondorio izan dituen, Nafarroan, euskaldunontzat eta abertzaleontzat. Uste dut esplikazio horiek soberan leudekela, beharko luketela sobera egon. Hemen dauzkagu beste baldintza soziopolitiko batzuk. Daukagu gehiengo abertzale bat, inoizko handiera, eta beraz baliatu dezagun. Eta abiatu gaitezen, hemen dauzkagun aukera eta baldintza objektibo eta subjektibotatik. Zeren, hiru herrialde hauek izan behar dira vanguardia, Euskal Herriaren eraikuntzan, naziogintzan eta herrigintzan. Eta ez dut uste politikagintza ona denik gure ambizioak murriztea, indar harremanak kontrako bat diren herri honen beste esparru batekin parekatuz. Hori da nire sensazio personala. Agian okertua nago nire interpretazioetan. Baina uste dut hori horrela izan dela. Ze beste metafora bat atera zen, la soca presupuestaria, que yo creo que es una metáfora bastante desafortunada, porque lo que evoca es una relación comercial o mercantil, y creo que el debate en torno a los presupuestos tiene que ser un debate eminentemente político, sobre la orientación de las políticas públicas. Y que entonces aquí se iba a ver cuál era nuestro precio presupuestario en la soca a ambos lados de la Sierra de Urbasa y de Aralar. Pero es que no hay que irse al otro lado de la Sierra de Urbasa, porque acabamos de cerrar un acuerdo presupuestario en la Diputación de Vizcaya, donde el Gobierno también tiene mayoría absoluta, sobre el mismo porcentaje del presupuesto con el que se hizo el acuerdo en 2022, 1,7 aproximadamente el presupuesto. La oferta económica del Gobierno no ha llegado ni a la mitad. Y esto es un indicativo, no es el único indicativo para valorar qué ha dado de sí esta negociación presupuestaria, pero es un indicativo suficientemente significativo, que demuestra, desde nuestro punto de vista, que la actitud del Gobierno vasco, conformado por PNV y PSE con mayoría absoluta en 2022, tuvo una actitud y tuvo una voluntad concreta en 2022 y que hoy, en 2024, la voluntad y la actitud ha sido otra muy diferente. Pienso, pero igual estoy equivocado. Y espero estar equivocado y que en el futuro pues se demuestre que esto efectivamente no ha sido así. Lamiarteko gutxieneko soldatarekin, behin akordioa bukatuta, akordioaren aukera itxitza temanda eta desakordio hori konstatatuta, guk uste genuen aukera baten aurrean geundela. Hemen lanbide gutxieneko soldata bat ezartzeko nola burujabeak ez garen, eta ez daukagun horretarako eskumenik, behar da akordio interprofesional bat. Eta hori egin behar dute sindikatuek patronalarekin. Eta hemen urte asko daramagu, 6 baino gehiago lanbide arteko gutxieneko soldata baten inguruan hitz egiten. Baina ez du aurrera pausu materialik ematen. Eta beraz, gure planteamendua zen, aizuek, sindikatuak pres baldin badaude, halako saiakera baterako, eta uste dugu baietz. Guk harremana dauzkagu ELA, LAB, komisiones eta UGT-rekin, eta zuek ere bai. Eta badakizue, nola, aukera egon daitekeen 2025ean, herri akordio bat egiteko patronalaren sindikatuen artean. Eta hori oso positiboa litzateke herri honentzat. Ze atzetik etor daitezken herri akordio berrietarako aukera eman ahalko luke. Lehen aldiz, burujabetza ariketa bat egin, herri gisa, eta hemen ezarri Espainian badena, legez badena. Hau da, gutxieneko soldata bat gure ezaugarri sozioekonomikoetara egokitua. Hori gauzatzeko, hori posible egiteko, akordio politiko bat oso importantea litzateke momentu enten. Eta gu saiatu gara horretan. Eta ez da posible izan. Bueno, pena bada. Nik uste dut horre demostratu dela, gaur gaurkoz, ez dagoela oso garbi, gobernu honek zer egin nahi duen oposizioarekin. Eta hau da, gure azkenengo gonbidapena. Reflexio bat egin. Egintzazue reflexio bat. Hau da, daukagun parlamentua. Hau da, borondate demokratikoak, borondate demokratikoan ordezkaritza hemen dago. Herri akordioak egingo baditu, eta egin beharko ditugu, herri honek behar dituelako herri akordioa, eta ezberdinen artean egin beharko ditugu. Eta horrek esan nahi du, negoziazio errealak egiteko prest egon bagaela, guztiok. Gu bagaude, gu prest gaude. Eta 2025 urte oso importante izango da.
Gauza askotarako, nik bi erronka aipatuko ditut. Bat, estatus politikoa. Estatus politikoaren inguruan egin behar dugu negoziazio bat eta akordio bat egin hemen Euskal Herrian Madrilera joateko herri gisa, eta bi, hizkuntza politika berri baten inguruko akordio politiko bat erdietsi behar da ja. Denborak exigitzen duelako. Eta hori egiteko behar da kultura politiko bat. Esan bezala, uste dut hemen oinarrizko osagai batzu baitugula herri honetan, zorionez, baina, azken hilabetetako, azken astetako ikasgaiak aintzat hartuta, egin dezagun guztiok ere ariketa bat, eta prestatu gaitezen eraikitzeko kultura politiko bat, herri honek momentu historiko honetan behar duen arnaz berritze prozesu hori gauzatzeko prest edo gaitasuna izango duena. Gu horretara jarriko gara hemendik aurrera. Mila esker. Eskerrik asko, Txandiano jauna.